Kaixo eta ongetorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Esperimento hau egin ahal izateko, bi ontzi, kordel bat, zeio pixka bat eta koloredun likido bat behar dugu. Ikusten dugunez, esperimentoan, bi edalontziak kordelekin batzen ditugu. Eta likidodun ontzia, altzau, eta pizkanaka buelta ematen diogu. Ikusten dugunez, behan dagoen ontzia, ureakin, edo likidoakin, koloredun likidoakin barkatu, bete egiten da. Baina hau zergatik gertatzen da. Hau adesioatik izaten da. Goazen arbelera. Esperimentoan ikusi duguna, hau da. Bi ontziak ditugu edo edalontziak kordel batekin beteta, eta honi buelta ematerakoan hemen dagoen likidoa kordelera itxatxita moduan geratzen da. Hau adhesioengatik izaten da. Azkenean, likidoek propietate magnetikoak esan genezake dituztela. Beraien atomoak, beraien artean itxatxita gelditzeko, imanak izango baliez, jolasten dute askotan. Baina propietate hauek bakarrik ez die likidoen artean, baizik eta solidoetan ere jokatzen dute. Hau da, horregatik, kasu honetan likidoa, kordeletik doie eta ez da zuzenean lurrera jausten. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.